Niretzat, Vitoria Gazteon parte hartzea oso esperientzia ona izan da, zeren Gasteizko gazteri sortzaileen esperientzia pertsonalak ezagutu ditut. Nire kasuan, konfinamenduan harrapatu zitzaidan eta entretenitzeko modu bat bezala hartu nuen. Niri Vitoria Gazteok kontua eramatea asko gustatu zait, nahiko baliagarria izan zait, ezagutu bali izan dudalako beste gazte batzuen sentipen eta emozioak edo gustatzen zaizkien gauza horiek ere. Vitoria Gazteok proposamen honetan ikusi egin nuen oportunitate ederra Gasteizen dagoen ondare guztia eta gure inguruan dagoen guztia zuei erakusteko. Nire iritziz, Vitoria Gazteok gazteenganako ikuspegia aldatu du. Ikus dezatela gu oso langileak garela eta ikus dadila izaten dugun fama hain txarra okerra dela. Eta noski komentatuko nuke zeren oso baliagarria da Gasteizko arazoak eta Gasteizko gazterien arazoak ere ezagutzeko. Oso ondo pasatu nuen, eta batez ere gomendatuko nioke internet erabiltzen dakien edozein gazteari, ze benetan esperientzia oso polita da, eta asko animatzen zaituztet esperientzia hau bizitzera. Esperientzia hau bai gomendatzen dut, oso divertigarria irudi zitzaidan, jende baina oso atsegina ezagutu nuen. Zen esperientzia bat errepikatzeko. Horregatik, anima zaitezte Vitoria Gazteok Instagram kontu honetan parte hartzera, zeuen ahotsak entzuntarazteko, eta baita ere zeuen interesak eta kezkak partekatzeko.